Psikiatraekin hastea zer zan? Zer suposatzen zuen zuretzat eta familiatzat? Estima hundixe, jentian artetik, kanpoan pentsatuko zutela neska hau ez dago ondo. Zoratuta dago, lehenengo gauzie. Luzaroan, pertsonaren ongizatean fisikoa izan da erdigunea. Buruaren osasuna, gerizpean eta bazterrean utzita. Gaur-gaurko ordea, osasun mentala balioesteko ordua iritsi dela dirudi. Psikiaren aroa hemen da. Horre eskolan, azkenean bullyinga, eta... Jasan behar izan zenuen? Bai, TDAH daukaten pertson gehienek sufritzen dute bullyinga normalian. Eduki dut gutxi gora bera 8 edo 9 intentos de suicidio. No es que sea una llamada de atención, es que yo no me siento bien. Egia esan da nik beldurra diot heriotzari. Eta ez dezu nahi hori egin, egia esango dizut. Baina irten bide bat bilatu nahi dezu. Zenbat dugu egina eta zenbat dugu egiteko. 21. mendeko gizarte moduan, osasun mentala ulertzeko eta kudeatzeko prestal gaude, benetan. Garaiaretan, haietan, isiltasun ez dana gordeta zan. Ze, klaro, esaten baduzu, psikiatran gana zela, hau da, loko de remate. Gaur egun, sorionez, ez da horan, eskerrak. Hay gente que sigue utilizando la palabra loco como un insulto. Bai, eta orain gaur egun oraindikan badaude gaixo batzuk, bere botikak erosten dutela beste herrian, ez bere herrian. Badago jendea baduela, estigma. Gaurko saioan, garai ezberdinetan diagnostikatutako zenbait nahasmendu jasaten dituzten hainbat lagunen testigantzak izango ditugu arretagune. Urranditan, osasun mentalaren bilakaerarekin bat. A dream. I got everything I wanted. Idoia, ekarri gaituzu, zuretzat oso leku berezia den Arantzasuko santutegira. Hori zu Etxebarrikoa izanik. Bai, azken baten nire amak Arantxa euken izena, beraz oso religiosa zan, da leku ontara asko etortze zan. Zeni bipolarra izateran, eukinitu nire episodio txarrak eta nire brote psikotikok eta momentu txarrasko eukinitun, da egin promes antzerako bat, eta egin zuen oinatiko bidekutzetik Arantzazura arte, oinutzik igoan, bera alaba sendatzeko. Porque ama batentzako oso sufrikaria handia delako alaba horrela ikustea. Basekin desberdinan itzala. Baina berak sinistezun, naiz eta desberdina izan, aurrera irtengo nitzala. Eta sendatu zitekela? Hori da. Hori da. Alda sendatu? Bipolartasuna? Kroniko da, Zer da zehazki zure amak sendatu nahi zuen gaixotasun hori, trastorno bipolarra? Bipolarra izateak esan nahi du, euki aldozuz episodio maniakok, euki aldozuz episodio depresibok. Nik gehiago naiz depresio puntuak eukitzen ditu gehiago. Baina eukin itun bebai episodio maniakok. Episodio maniakoa dira, zeure honetik irtetzen zara, dana, como subidon, osea, momentu puntual batzutan sinistu zeinke, superpodere daukuzuz, edo zer gauza sinistera heldu zeinke. Osea, oso situazio gogorra da. Noiz azaldu ziren zure lehenengo depresio horiek? Bueno, lehenengo 12-13 urtekin sentidu nuen pixkat, ez? Baina, epoka hori gainditu nuen. Txarrena izan zen 15 urtekin. Kriston depresioa harrapau nuen, nire amak ezekin ze gertatzen zitzaidan, enitzen gai hauetik irtetzeko ere, sarritan,
amak ezekin nola gestiona hori, da azkenean eraman ninduen kabezerako mediko batena. Eta medikoak galdetu zidan gauza bat. Pregunta oso gogorra da, Suizidatu nahi dezut, ni momentuan nahi negun gaizki, ez nahi ondo sentitzen esan nion. Orduan, galdera horrekin batera, deribatu ninen, Durangoko osasun mentalera. Dan hasi nintzen ja, psikiatra batekin. Orduztik beti handi psikiatrakin ibili naiz. Bai. Psikiatraekin hastea zer zan? Zer suposatzen zuen zuretzat? Eta familiatzat? Estima, hundixe, gentian artetik, kanpoan pentsatuko zutela, neska hau ez dago ondo. Zoratuta dago, lehenengo gauzie. Ignorantzia puntutik, Klasekidei zerbaitegatik ez zenien kontatu nahi? Ez, lotza. Lotza sentitzen duzulako psikiatrekin ibiltzea, eta hori hasiera baten lotza zan. Gaur egunen naiz lotzatzen esaten, Ze berai esker nagoen lekun. Beraien laguntzagatik. Eta zure amak, hain babes handia izan den zure amak, zer zekien gaixotasunari buruz? Asko ez. Medikuek esaten ziotena. Garai honetan igual gehiago jakingo litzake. Baina imaginau garai hartako emakume batek hori jakitea oso zaila dela. Hori ulertzea. Zer den. Sandra, ekarri gaituzu saskibaloi kantxa batera, zergatik? 20 urte daramat jolasten, eta nire pasioa da txikitatik. Gaizki nagoenean, gauean adibidez edo horrela, kantxa batera joaten nintzen eta hor despejatxera. Zuk daukasun gaixotasuna, niretzat adibidez, entzuten dudan lehenengo aldia da. Mugako nortasun nahasmendua. Bai. Zer da zehazki eta zuri zertan eragiten dizu? Hori, depresioak asko dauzkagu. Emozioak kontrolatzea kostatzen zaigu asko. Es una enfermedad que está entre la bipolaridad y la esquizofrenia. Entonces, por ejemplo, a comparación de la gente que tiene bipolaridad, nosotros los estados de ánimo los tenemos como una montaña rusa. En la bipolaridad es más a largo plazo, pero en nuestro caso pues es como más de un momento a otro pues podemos variar el estado de ánimo y al final pues es un poco complicado de gestionar. Somos hipersensibles, pero a un nivel, pues eso, que igual tú puedes sentir una cosa en un 1%, por ejemplo, y yo pues sentirlo por 1000. Gero eta errezago hitz egiten da buru osasunari buruz, gure egungo gizartean? Depende con quién. Hay gente que sigue utilizando la palabra loco como un insulto. Entonces, hay gente que lo respeta, lo entiende e intenta entenderlo, y hay otra gente que pues es cerrada y ya está. Y no hay forma de que entren en razón o que puedan llegar a entender lo que es una enfermedad mental. Imanol, Donostia ospitalean psikiatra zenbat urte daramatzazu? Ospitale honetan 37 urte beteko ditut uztailan. Ia 40 urte. Ia 40 urte. Sartu zinenean, Donostia ospitalera psikiatra bezala sartu zinenean, kalean buru osasunari buruz hitz egiten zen egun hitz egiten den moduan? Bueno, ez gaur egun bezala. Iritsi ginean nola baiten nik planteatzen nun, eta guain gogorazten dauzu, jendea pesatzen zuen ginela los geos de la salud, edo los hombres de Harrison de la salud. Jente guztia zukan, edo gaixo bat, edo gaixoak ez zirena, baino portaeroko nahasmentuak asaltzen zituenak bere auzoan, eta pensatzen zuten gu izango ginela salbatzaileak, orduan.
jendeak ezekien zer dana, horora tratatzen, eta, bueno, batzuetan eskatzen zizkiguten egin ezin genituen gauzak. Baina, bueno, poliki jungea gure esparruan erustez irabazten, gero eta gehiago hitz egiten da honetaz, eta, bueno, ja pandemiaren atzetikan, bueno, gauzak garatu dira, ziren, noa jungo gehan horren ondorioz, ora egia. Osea, pandemian ikasi genuen, bueno, gauzak nola baiten aztertzea eta erabaki azkarrak hartzea, eta hortan gabiltz. I can take the lumps and sleep. It's pills to help anxiety. I would take the mess you leave. If I could give you what you need. Bueno, Larraiz, hau da, zure liburutegia? Bai. Nik hemen ikasten dute magisteritza, nik TDAH daukot, eta pentsatzen dut, lagundu dezakedala TDAH duten aurre. Eta noiz esan zizuten, arreta gabeziaren nahasmendua zen eukala? Diagnostikoa 6 urterekin egin zidaten, bai. Oso goiz. Konta iguzu, Larraitz, zeintzuk dira arreta gabeziaren nahasmenduaren sintomak? Zer da zehazki arreta gabeziaren nahasmendua? Sintomak normalian izaten dira hiperaktibitatea da bat, dala oso nabaria aurretan, zeren ezin dira geldirik egon. Ezin zinen geldirik egon? Ez. Ni bronka batzuk egiten ematen zizkiate, adibidez, gelan zeuden danak korruan, eta nineon gelako beste puntan. Marrazkia bukatzen, azkenean, ez nolako atentzio hori esateko, benga, guaintxe, tokatzen da, hau. Irakasleek ze gauza raro ikusten zuten, olako jarrerez gain, beste zeo zer ikusten zuten? Azkenean, horretaz aparte, atzeratuagoa negoela beste ikaslekiko, ez? Zenbakiak kostatutzekean pila bat ikastia, irakurtzea baitare kostatutzekean, nahiko zaila izan zen. Haurtzaroko irakasle horiek izan ziren adituen gana bideratu zintuztenak? Ez. Nire gurasoak juntzian psikiatra infantil batera, zala pribatua. Euren kabuz joan ziren? Bai. Ikusten zutelako, etzala eramangarria, jasangarria, etxean zen eukaten egoera? Batez ere eskolan zegoen egoera. Ni azkenian nabaritzen nauen bestiak kizkitera gauza pila bat, eta ni kostatzea dela pila bat, ez? Zure autoestimari eragingo zion horrek? Bai, pixkatxo bat, bai. Gero gainean, horre eskolan, azkenean bullyinga, eta... Jasan behar izan zenuen? Bai. TDAH daukaten pertson gehienek sufritzen dute bullyinga normalian. Zure kasuan zergatik zen? Nabaritzen zutelako atzean gelditzen zinela klasean? Hortik heltzen zioten edo? Bai, azkenean emozioen asuntoekin adibidez asko kostatzen zaidan emozioak azaleratzea. Emozioak kudeatzea? Bai. Zure mugimenduak kontrolatu ezintzen dituen bezalaxe, emozioak ere, emozio zurrunbilo batean bizi zinen? Bai. Eta niko goratzen dute nahiko denborada txarra izan zela. Zeren azken finean seinalatuta sentitzen nintzen, nintzalako alperra, eta ez dakit, azkenean etiketan asunto hori ez, jartzen dian etiketak markatzei zute pila bat. Bizitza osorako ja. Quiero parar y ver que soy lo de afuera solo escapa
soon. Ni gogoratzen dut, ez nintzala geldirik egoten klasian. Nitula 10.000 forma eseritzeko sila baten, baino egoki bezala, ez. Bai, orain gauden bezala ez nau sentitu sekula. Ja. Bueno, behintzat txikitan nintzanen, ez nintzan hain geldik egon sekula. Ba, kao, nola irakasleen oiuka, Jesus Mari, eseri ondo, Jesus Mari egon lasai, Jesus Mari geldi hor. Betikoa, bai. Orain etortzen nahi zait, oroitzan oiek. Nei berdina gertatzen zitzaidan. Irakasleak esatea ez zia geldirik egoten ez dakize, egon zaitez hemen, ez dakize maten bora. Edo... Ta nitzako zan, iaia infernu bat. Da, eta seguruenik laguntza eukidatzula, ez, eskolan? Bai. Jo, babes asko, babes handia da, eukitzea, nola bota dut falta, nere bizitzan. Bai. Jesus Mari, kaixo. Etorri gara zure herriko kiroldegira, hau uste dudala zuretzat terapia gune edo santutegi baten antzekoa. Bai, hola da, askatasuna lortzeko bide bat, hori da. Zergatik zuretzat hain garrantzitsua kirola? Ni arreta gabezi nahasmena dauket, eta kirola egiten dit, nire emozioak kontrolatu, esate bateako. Noiz eta nola jakintzen nuen arreta gabeziaren nahasmendua zenukala? Jakin nuan, ez nire ni propioz, karo, azkenen medikukin enbilen, orduan, psikiatra esantzin, susmoan zeukala, arreta gabezi nahasmena neukala. Orduan, bertan ezagutu nuan, 30 urtekin. Zuri arraro egin zitzaizun diagnostiko hori jaso zenunean 30 urterekin? Nekien zerbait egongo zala, baina ez nekien zertala trastornoa. Txikitatik beti eukidet arazok, ikasteko, gurasoekin adibidez, bronkatan, oiukaten, erantzuten nuan, edo kolpeka ematen, atei edo paretai. Eta gurasoak horren aurrean inoiz sekulatzuten pentsatu, Jesus Mari psikologora eramango dugu. Momentunez, baina gero etorkizunen pasata denbora, ja hasizien pixkat orientatzaiekin eskolan da psikologoekin harremanetan jartzen, ja. Eta hor arreta gabeziaren nahasmendua etzan azaldu? Ez, azkenen zan danak aktituden gatiok. Zure jarrerari leporatzen zioten guztia? Bai. Baina jarrera hori zeukan esplikazioa, gero jakindetzu denborakin zertzala, baina bere garaien zegoen orain dau formakuntza betzala, irakasle gehienak badakite zer daun, baina bere garaien ez zegoen. Eta, diagnostikorik gabe, zure nerabezar osoa, gaztar osoa, eman zenuen, nola egin zenion aurren erabezaroari, harremanei, hor sortzen diren harreman guztiei, ikasketei? Galdera hona. Eguneroko gatazka esaten denik. Azkenen bizitzea egunen asko sufritzen. Azkenen zure motxilan osagarrik eramango dituzun gauzak izango adibidez depresioak. Nik adibidez 2 edo 3 euki ditut, eta hori dauzke eragina TDAH-en gatio. Uste dutuela 2 urte, muturreraino eraman zintuela gaixotasunak? Bai. Kontatu nahi guztut ze pasatzen? Bai. Situazio baten nengoen emozionalki nahiko pasata. Zerk eragin da? Azkenen, pentsa, egon ginean pandemian bizi izan gendun,
neren bikoten ama eriotza gauza asko ziren, eta nik emozionalki ez nuan ondo eramaten. Eta egun baten oso disparauta nengoen, da diskusion baten ondoren, saiatu nintzala nire kabuz, pastillaekin nire kabuz, nire bizitza bukatzea edo. Zergatik? Ez zinuan gehiago binakin aguantau edo situazio horretan aguantatu. Eta nahi duzu irten bide bat pilatu oso azkar. Baina egia esan da nik beldurra diot eriotzari. Eta ez duzu nahi hori egin, egia esango dizut. Baina irten bide bat bilatu nahi duzu, eta irten bide sufrimendu gehiago ez ukitzeko pentsatzen duzu, edozein gauza hartu edo pastillak hartu dana bukatzeko. Hate me myself and I say myself and I want it there. Zorionez, zu, parke honetan hasi zinen informatzen bipolaritatearen inguruan, lehenengo investigatzen, edo? Bueno, nik hemen bertan lan egiten nuen, gabinete psikopedagogiko baten, orduen, eskerrak euren informazioari eta bertan egote ziren liburuekiz, hor kontaktu hartu nuen, eta hemen txegoten nintzen liburuek irakurtzen, aber sintoma berdinek deukasan edo ez, ze, klaro, orduen ez dugen diagnostikorik, orduen zer izingote da zer, eta hori, badinotzutena, eureri esker eta liburuek irakurten, sartu nintzen mundu horrenetan, gero agertu zanaz, trastorno bipolarra dekola nire gizonak. Zorione, noiz diagnostikatu zuten senarra? Bueno, izen honegaz, igual, 30 urte dolan, baina gaixorik, gaixorik dagoela, gaixotasun mental bat dagoela, igual 40 urte dolan, bai. Zuen arteko erlazioa noiz hasi zen? Oindala 46 urte, ja. Nera bezaroan? Bai. Eta, zu noiz konturatu zinen zerbait zegoela? Bai, momentu horretan, 17-18 urtea, agian eserrez, bai, gero denpora pasa, bai, zer gertatzen dela, bai, konportamientoak, edo egonezina, edo hori, eta, bueno, justifikazio barik, edo eser gertatu barik tartean. Eta, bueno, hor, zapurtxu beti ikusten zer gertatzen dela. Zure senarrarekin hitz egiten zenuen gaiari buruz? Gertatzen zitzaionari buruz? Bueno, bai, ez zuen azalpen konkretorik euki, diagnostiko bat beza egon. Orduen, triste nau, ez teko gogorik ezer egiteko, eta hor amaitute zan. Deprimidute eta lan egote zanean, ez zeuen berbarik bez egiten, Berak nahi zuen hor egon, izilizilean egon, bakarrik itxi eta jazta. Bere etxean ez zioten ezer nabaritzen? Bueno, lan asko egitezan, eukitezeren soloa eta lan pila bat egitezan salduteko Merkabilbaura eramateko gozeketa hori, eta klaro, ez deko lagogori, berak ez deko lagogorik lar egiteko, eta klaro, esaten zuen niri mutiliri zer gertatzen diako. Bueno, ez dakiz zer izango dan, alperkeri edo zer gertatun diakon. Alperretik eta jarri zioten? Klaro, hori, zer egongo da, ez deko gogorik egiteko, bueno, ez que pase egiten deu, eta hori, ez da. Bai, klaro, zu gelditute zara, eta esaten zo, egun guztietan ezin da paseu berdine. Orduen ja, ikusten dozuz beste sintoma batzuk, begirada, oso tristea, batzuten pentsatu nuen, eta kolorea jeitsiten zala. Eta hor igerriten nuenik, hau ez da, ez deko lagogorik eusek egiteko, ezin da batara gogorik barrutik. Orduen, bueno, lanean hori, psikologoakaz, pedagogakaz, eta hor sartu ginen mundu honetan. Garai haietan, isiltasun ez dana gordeta zan. Ze, klaro, esaten baduzu, psikiatran ganazua zela, hau da, loko de remate.
Eta psikiatrikoen dau, isilpean bebai. Ze hau dau, loko de atar. Osa, psikiatrikoen eroan dere, ez dakiz tabu izen zan. Orduen, hori be, gorde bitezen duen zuretzako dan. Gaur egun, zorionez, ez da horan, eskerrak. 70-80ko hamarkadan, eskutatu egiten zen norbaitek buru osasun arazoak zituenean, eskutatu egiten zen zerbait zan? Bai, eta orain gaur egun oraindik badaude gaixo batzuk, bere botikak erosten dutela beste herrian, ez bere herrian. Edo beste auzoko baten botikan. Badago jendea baduela, estigma. Tratamendua eskutatu nahian, zuri egin dizuten eskaerarik ez dakit bitxiena? Hor, gertatzen da, askotan da txostenak aldatu nahia. Esan, ez bada ateratzen diagnostikoa, hori ez da posible. Zer eta txostena da, dokumento ez da bakarrik informatzeko, ez da dokumento legala. Eta hor, jaso behar dituzu, minimo batzuk. Orduan, badago jente eskatzen dizuela, diagnostikoa aldatzea. Hori ez da posible. Zertarako eskatzen dute? Eskutatzeko? Bai, eskutatzea. Eta hori, eskaera hori egiten dizute, buru osasun gaixotasunek duten estigma saiesteko? Bai, jendea ez du nahi, normalian. Jenteari ez zaio ajola inbeste esatia diabetikoa dela, deprimituta dagoela, edo eskizofrenia badaukala, edo nahasmendu psikiatriko bat daukala. Eta jendeak, gaur egun antolatuta dauka eta integratuta dauka. Psikiatraren gana, zoazela, eta psikiatra beti zeta duten ez nago eroa gaixoak. Nik ez dut ero bat ikusi, 53 urtetan daramatza ikusi dut gaixoak. Gaixoak oitza bere diagnostikoarekin. Eta hor terminologia hori, eroa hori da estigmatizatzen duena, zer beti ematen du eroa dela burua galdu duena. Eta, gaixotasuna da beste gauza bat. Eta gaur egun badakigu zer jatorria daukan, nola tratatzen den, zer gertatzen da burmuinaren barnean bultzatzen dituela portaerako arazoak, percepzioko arazoak, eta gaur egun baita ere oinarrizko biologikoak hobeto azaltzen ditugu, eta gaixoei, bakoitzari, azaldu diezaiokegu zer daukan. Eta botikaren bat bilatzen badiogu zergatik da botika hori, eta botika horren eraginan nola den. Diagnostiko goiztiarrak gero eta ohikoagoak dira? Bai. Hor badaude baita ere programa pilo, saiatzen antzematen deitzen dena lehenengo aldi psikotikoak, izango direla gero psikosi larriak bihurtzen direna. Helburua da hori, ahaliketaren harrapatu gaixoak, edo psikiatria zerritutan, edo eskolan, edo antzeman, jentea dauzkala, bereizgarritasun batzuk bereziak, edo ematen duena zeo zer arraroak lehen deitzen zirenak, ez dira arraroak. Batzutan, daukate nortasun bereizgarri batu antzematen direla eta abisatzen dutela zeo zer gertatzen dela. Ez da beti gaixotasun mental larri bat, baina hor behi, zenbat eta gehiago aztertzen baduzu, probabilitate gehiago harrapatzeko. Noiz iritsi zitzaizun diagnostikoa, eta diagnostiko horretara iristeko, zer ikusi zenuen, zer zegoen arraroa? Duela 10 urte bota zidaten diagnostikoa eta hori, baina azkenean eduki dut gutxi gora bera 8 edo 9 intentos de suicidio. Orduan, lehenengo bietan uste dut, esaten zuten llamadas de atención, zirela. Orduan, claro, no es que sea una llamada de atención, es que yo no me siento bien. Entonces, claro, ahí ya empezó pues que mis padres igual al principio como que no me creían mucho o intentaban entenderme, pero claro, como no se sabía, no había un diagnóstico, guztiak geunden ez dakigu zer gertatzen den, nola egitea berriro ez gertatzeko edo horrela. Ze suposatu zuen etxean, mugako nortasun nahasmenduaren diagnostikoa mahai gainean jartzeak?
Dos cosas. En principio, tener un diagnóstico, por fin, de decir, vale, pasa esto. Y claro, la otra cosa, el cómo afrontarlo, ¿no? De decir, vale, hay esto, ahora, ¿qué hacemos? Fue bastante duro de asimilar y de, pues eso, de que de un día a otro tu vida cambia completamente. Zure diagnostikoa etorri zenetik, gaur egunen arte 10 urte pasa dira. Bai. Ze evoluzio eman da? Nire kasuan, nire etxean mucho mejor y ahora ya pues entienden, me ayudan, me respetan, o sea... Beraiek ere hasi dira gaixotasuna normalizatzen? Bai, igual al que más le cuesta igual es a mi hermano, que es como que, pues no sé, igual le cuesta asimilar más que tiene una hermana que tiene una enfermedad mental o así. No sé, o sea, para él es como si fuese todo, joder, pues no estés mal. No es tan fácil, ¿no? No estar mal. Entonces, pues eso, pero al final pues entiendo también que puede ser complicado entender una enfermedad mental. Zezuk, diagnostikoa jaso zenuenean, zuzenean lagunei esan zenien, hau daukat. Bai. Hasieratik. Bai. Zergatik? Claro, ospitalean denbora pasa dut. Orduan, beraiek jakiteko zer gertatzen zena, hori, ezagutzeko. Eta nola reakzionatu zuten? Batzuk ondo eta beste batzuk ez daukat ja erlaziorik haiekin. Zergatik? Azkenean no quieren problemas de ese tipo, ¿no? Joder, tengo una amiga pues que tiene una enfermedad mental y que me cuente igual sus cosas, pues igual no me apetece. Entiendo que un intento de suicidio es muy duro de asimilar, de asumir y que al final llevas a la gente que te quiere, al final te la llevas contigo. Entonces, claro, al final con eso arrastras a mucha gente. Entonces, los amigos de verdad o la familia de verdad que te quieren y que están, pues se sabe y se nota. Zeintzuk ziren Jesus Mari umeari jarri zitzaizkion etiketak? Lehenengo alperra. Despistaua, asko mugitzen naizela, ez dut errespetu jendeengatik, askotan hori esan didate. Etiketa horiek guztiek, ze eragin zeukaten zuregan? Nire autoestiman asko, negar asko, azten pentsaten zergatik arraro naizela, zergatik dauketa hau, zegin dut gaizki, halako galdera betik. Ze zure asmoa hurrengoan saiatzea zan, esaten zizuten hori egiten saiatzea zan, baina ez nuen lortzen. Hori da, ez nuen lortzen eta ez nekien nola lortu baina. Bikote harremanak ere, nera bezaroan hasten dira, gaztaroan, nola egin zenien aurre? Pues, desastre bat. Dana desastre esaten deten, azkenen emozionalki oso sentimendu fuertek eukitzen dituzu eta claro, ez dezu kontrolatzen impulsibidade hori. Azkenen egiten du beste jendengaz, zuk baztertzea. Zuk ez dezu ulertzen zergatik gertatzen ari dira gauzak,
baina nahiko baztertuta sentitzen zea. Zenbat bikote, zenbat lagun gelditu ziren bidean? Eta gehatzen dira, oraindik, bueno, oia beste harin bat nago, baina asko utzi ditut. Klaseak egokitu zizkizuten? Gehiago lehen hezkuntzan. Ateratzen ziaten gelatik, PT batekin, laguntzaile batekin, eta arkerako txizien eskemak egitera, planifikatzera, agenda egunean eramatera, oain agenda da nire lagun berezia. Eta lagundu zian hori nire estrategiak, erramientak bilatzen baitare. Institutuan ere, denak jakinaren gainean jarri zen dituzten? Bai, institutura iristerakoan ni neon oso urduri zenen ez nekin, zan exigentzia gehiago, nik lan gehiago inbar nitun, eta neon pixkator, eta izan hon irakasle bat lagundu ziala prozesu guztian, ez? Azkenean adaptazio modun, ez? Iten zizkian apunte desberdinak, pasatzen zizkian fotokopiak, ezakize, begiratu aste honetan hau, irakurri, ezakizar, eta laguntzen zian pila bat. Eta niretzako izan zen zoragarria. Gero baita selektibitatean eskatu nauen denbora gehiago. Eta laguntza horiek oso interesanteak dira, zeren azkenean beharrezkoak dira. Eta askotan ez dira eskatzen gauza hauek lotxagatik edo ez esateagatik, ez? Bada hor, ez dakit, nire... Ezberdin ez izateagatik. Bai. Eta orain unibertsitatean nola izaten ari da? Oso no. Ni nago oso gustora, egia sana. Lehenengo egunetik, bazekiten TDAH-a nuela, nire gelan, egin genuen aurkezpen bat, bertan jarri nuen TDAH-a nuela, eta izan zen niretzako aldaketa bat, zeren oain arte ez nahi zain seguru edo konfiatuta sentitu ikaskiden artean, eta guaitxe bai. Izan da momentu oso polita. Unibertsitatean Larraiz ez da arrarua. Ez. Nik behintzat nire garaien, 13 urtekin, erabakitzeakoa, zena jozu egin etorkizunen. Nik gogoratzen esaldi bat, zu hobena ez ikastea, eske ez dezu ateako atzer, unibertsitatea ez da pentsatu egin gabe. Ja, asko mugatzen do. Ze ikasi zenuen azkenean? Mantenimendua ikasi nuen. Ikasketak aukeratzerako orduan gaixotasunak asko baldintzatu zaituela uste duzu? Eski gainean nik egin nuen gauza ez zitzaian gustatu. Nik ez nuen ikusten unibertsitatea jutea, zen asko kostatzen zitzaidan. Liburu baten aurren jartzea, pentsa unibertsitatea juteko. Erabaki horretan, txikitako etiketek pisu handia izan zutela uste duzu? Bai, pila. Zure burua deskartatu zenuen? Oso azkar gainea, bai. Eskez nuen sufritu nahi gehiago, hortaz. Asko sufritzen nuen. Eta zen momentutan etorri zen bipolaritatearen diagnostikoa? Ingreso eukine banean. Ingreso eukine ban 23-24 urtekin. Da beraiek diagnostikatu zidaten eskizoafektibo misto. Ordurategia gozan depresio maior edo bai. Orduan ingresatu ninduten klinika Gimonen, Bilbon. Dago nintzen pare bat hilabete gutxi gora bera. 2 hilabete horietan nola zein izan zen tratamendua? Asko sartu zidaten gogoratzen dut aloperidola pilo bat. Sartu zidaten gota zidan, baina igual 200 gota, esagerau sartzen zidaten niri. Lo egitea eta olakoak ez zidan? Tranquiltzeko zandana. Eta garai hartan nire amari esperantzak emoteko mediku batek esaten zion, neska gogorra nitzala eta irtengo nitzala aurrera. Idoia, gainera, 23 urterekin diagnostikoa jartzea izutenean aurrez aurre? Bai. Zu goi mailako ikasketak egiten ari zinen? Bai.
dietetika eta nutrizioan ikasten ari nintzen, garai hartan Gasteizen. Ze eragin izan zuen gaixotasunak zure ikasketetan? Gora bera asko. Osea, kostatzen zitzaidan ikastea asko, konzentratzea batez be. Amak esaten zidan garai hartan usteko karrera, baina nik esaten nion. Hasi naiz eta bukatu ingo dut. Naiz eta kosta egun ematen bukatu ingo dut. Kosta zitzaidan, Olako gora bera asko eukita, bazinitzen 1996an da bukatu nun 2005an, baina bukatu egin nun karrera. Baztertua izan zinen inoiz? Unibertsitatean lagun oso onak egin ditun, Bai. Eta jendeak bazekien bipolar zinela? Edo etzen nion esaten? Ez nien esaten, garai hartan ez nien esaten, ez. Bazekiten zerbait nuela, baina ez nien esaten argita garbi. Lotzagatik. Gerora, ikasketak bukatu eta lan mundura salto ere eman zenuen. Bai. Lan munduan egin duzun ibilbide horretan, estigma handia izan da zure gaixotasuna? Bai, entrebistetan atzera botatu zuen askotan. Etxutzuen lenguaje korporala irakurtotzuen eta ikustotzuen zeukela zerbait nervioso. Azkenean erabakinun oposaketak egitea. Kostatu zait lan estable bat konsegitzea, ez? Adibidez orain, zelari lanetan nabil 6 urte baino gehiago. Enpresa pribatuan aurkitu dituzun zailtasun hoiengatik, zentratu zara gehiago lan eskaintza publikoan? Hombre, ikusten nuen entrevista guztietan atzera egiten nula, horrek eraitzetzu, kriston frustrazio eraituzu, esatuzu, nik zetan egin behar du lana hemendik aurrera. Zertaz bizi behar naz, ez? Horrek emotutzu kriston frustrazio, Aurrera pausuak non eman dira bereziki? Ne ustez hor arlo guztietan, bai informazioa, lehen iritsi nintzenean espezialitate honetara esate baterako diagnostikoak gaixoi ez zitzaien ematen. Jenteak esaten zuen zertarako eman diagnostiko larri bat. Gaixoak eskubidea dauzkalako. Eta gauzoiek baita ere zabaldu dute nola azaldu gaixoa zer daukaten, zeren nibet esaten dut gure arloan gauza txarrena da gure gaixotasunak ez direla ikusten. Erresago da azaltia zuzango bat dautxeta daukazula, erresago da azaltia zu daukazula burmuineko hematoma bat, baina daukazula depresio bat eta ordena da kimika, neurotransmisioa eta ikusten ez diren gauzak oso zaila da azaltzea. Ja behin daukagunean botikak eta nola funtzionatzen dute eta ze eragina daukaten, badaukagu azaltzeko tresnak, bagado gaixak berreratzen dutela ni gaixo bat naiz diabetikoa bezala. Psikiatriak dituen botika hoietan ze aurrera pausu eman dira? Pillo. Hasiera baten zan sintoma kontrolatu ala ez. Zeren lehen sintoma kontrolatzen ziren hori, jendea lotzen, jendea isolatzen ospitaletan, askotan bizi guztirako, hor baita ere bazegon tratamentu bat, tratamentu elektrokonvulsiboa, ez dakigu fundamentoa, baina zer astintzen da burmuinan elektrizitateen bidez, eta funtzio batzuk berreskuratzen dira, eta zeuden ur hotzeko dutxak, eta antipsikotikoarekin, eskizofrenia eta nahasmendu bipolarra tratatzeko, baita ere bagen euskan, botikak oso onak, baina albo ondorio izugarriak sortzen zituztenek, eta baita ere pensatu gaixo gaztei eskizofreniako sintoma kontrolatu, baina aldi berean sortu Parkinsonismo bat oso gauza gogorra zen. Ez zeunden ez da gaur egun dauden tratamentuak, ez da dagoen errealitazioa. Aurrerapen guzti hauek eman dira, zure profesioan lanean zuen bitartean? Bai, ikusi ditut, eta hor baita ere egin behar da beti hemen aparta bat psikoanalizia. Psikoanalizia azaldu zuen gaixotasun mentala, azalpen emozional baten bidez. Oso garrantzitsua izan da. Behin betiko diagnostikoa, iritsi izan, berehala iritsi izan, edo asko? Buelta asko eman behar izan zen dituzten? Lehenengo bakarrik trataten genuen psikiatria arloan. Eta, medikazioa pilo bat, klaro, gauze baterako ona etorten dana, beste baterako izatezen, gero, ansiedadea, jaten dozu pila bat kilo, eta, horrek dakazen arazoak. Baina, psikoanalizien hasi izanean, gauzek hobetu bai joan ziren. Inoiz pentsatu duzu, senarrari lehenago eman izan baliote diagnostikoa, gure bizitza oso ezberdina izango zen. Bai. Ze hor urte batzuk egon ginen, nora joan, nora ez joan, zer egin, ze mediko joko dugu, hainbet ikusi.
Bidean zer galdu duzue? Zer gelditu da? Ba hori, lagunak eta taldea galdutea, eta horre esperientzia galdu, jenteagaz egotean, bidaiak egitea, edo holako harreman soziala gehien bat igual. Gaixotasunak baztertuta gelditu zineten azkenean, Bai. Une askotan, Diagnostikeseren momentuen eta hori, gauzek ja apurtut egon ziren, bere zirkuloa lagunena eta hori, ja esan existitzen. Ze, klaro, esaiotze zue laguneri, ze berak, ez zeuen edaten, eta zer edaten dozu, mosto bat, ni horieno eskatuten. Hori ez dakit nontzako, hori gaixoak, hori ez dakit zer. Eta beti horrek tabuek eta horrek gauzek egon direnez, baseiten dozu. Ez dozu azalduten, tabu edalako, jenteak ez duela ulertuko, ze nik enuen euki informaziorik larbez, eta besteak itxia, seguramente. Eta etzian bardin, klaro. Orduen, Senarrak lanean, kontatu zuen diagnostikoa? Gaixotasun mental da. Ez, inoz bez. Claro, zu osagilean berak esaten dutzu, ze pasetan datzu. Deprimiduten hau, tristen hau. Orduen, imaginetan dut, diagnostikoan, ez dakit lehen ipinten bazan, oin ez da idebekatuta dagoen, deprimido. Eta, zure personaleko atalera alduten danean diagnostiko hori izango du, amaituten danean kontratoa, ezin da barriro etorri. Ze pasetan dau, denpora gehiago etxean, lanean baino. Eta orduen, arazoak egiten zuen, lan bat mantzentzeko. Urte hauetan guztietan babesgabe sentitu zarete? Bai. Ezagutu arte, asoziazio hau, bera ondana azkenengo 18 urteotan, hor babes guztia. Guztia aukidugu. Bai, ordura arte, ez, babes gabe. Zer aurkitu zenuenan? Badanetarik, profesionalak, psikologoak, psikiatrak, gizarte langileak, laguntazio guztie, arlo guztietan. Urtetan eta urtetan izan zenuten babesa aurkitu zenuen elkarteen munduan? Hori da. Eta gero, klaro... Zer aldatu zen? Zer aldat badana, etxean gehiago zabaldu ginen, lagunekaz bai, ikuste zenuen, beste pertsona batzuk, orduan horrek emoten dutzun, konfiantza bat, jenteagaz ja zabalduteko, berbaiteko, eta, hor inguruan, eta inguru horretatik kanpora bai. Normaltasunetik helduta gaixotasunari, sama kendu zenuten gainetik? Asko. Buru osasuneko gaixotasunen inguruan elkarte asko sortu dira. Bai. Eta asko lagundu dute. Bai. Zer eman diote pazienteari osasun sistemak ematen ez ziena? Nire ustez hor elkartzen dira eta taldeak guztiak daukate babesteko faktore batzuk, faktore terapeutikoak. Eta bata universalizazioa. Orda, kontu guztiak esaten du, zebat eta gehiago hitz egiten bada, esaten du, enaiz ni bakarrik. Hau jente askori gertatzen zaio. Eta gainean denok parte hartzen badugu prozesu honetan, gauzak gero eta gehiago zabalduko dira. Orduan elkarte egin dutela, bisibilizatu dutela, lagundu dute gaixotasun mentala ikustea, eta ikustea, horren atzetik ez daudela betidanik zeunden beldurrak. Zeren beti lotuten da gaixotasun mentala eta violentzia. Baina gaixotasun mentalak, bai deprimituak, bai eskizofrenikoak, tratamentupean balin badaude, ez dira agresiboak. Agresiboak dira tratamentua uzten dutenean. Orduan, normalian izaten dira jazartuak, izan dira jazartuak. Elkartek egin dute asko estigmak apurtzerako momentuan? Noski. Hasiera baten baita ere, bere lanasan aldarrikatu laguntzak, baina gaur egun profesionalizatu dira eta laguntzak eskatzen dute, badute bere programak, ematen dute laguntza bat asistentzian eta rehabilitazioko lanak eramaten dute asko. Orduan, baita ere zabaltzean zer da gaixotasun mentala, eta gaina batzutan elkarte hortako gaixoak azaltzen dira itzalietas, ni naiz gaixoa, eta ni gau daukat, eta begira, ni ondo nago, eta historia hau da. Elkarteak, gaixoen eta familiaren elkarteak lortu dute horrelapen izugarria. ASAFES es la asociación que hay aquí en Vitoria, que trata las enfermedades mentales y que ayuda a la gente. Y a mí personalmente fueron los que me salvaron la vida. O sea,
te brindan eso, la ayuda psicológica a mí, de entender, de ayudarme, de saber un poco gestionar las cosas. También se ayuda bastante el igual conocer la situación de otra persona que es con la misma enfermedad y, por ejemplo, con mi psicóloga voy a colegios a dar charlas y así, pues a contar un poco, pues eso, la enfermedad y mi vivencia y tal. Y luego, pues eso, mis padres van a un grupo de familia también, que ahí pues hablan entre ellos, pero con más gente que, pues los familiares que tienen pues hijos también con TLP o así. Entonces entre ellos también se apoyan, el cómo igual gestionar cuando yo estoy mal, qué poder hacer. Pues todo eso también les enseñan allí y eso, y ha cambiado mucho desde que empecé hasta ahora, ha habido un cambio radical. My body is a cage that keeps me from dancing with the one I love. Ni oaintxe ez nau terapian, ni nau voluntari bezala, txikiekin, 10 urte dituztenekin. Bueno, nahiko terapia izango da, baita. Ada egin, nago, eta, bueno, dago psikologa bat, eta nago ni laguntzaile bezala. Eta, betetzen nau pila bat voluntaritza hori egitea. Laguntze aldera, zu, Jesus Mari, ze ekimenetan diharduzu? Erakunde baten nago, adagin, saiatzen naiz informazio asko bilatu, talde laguntza bilatu, eta esperientzia konpartitu beste jendekin dauke arazo berdinekin. Hau asko laguntzen du. My body is a cage that keeps me from dancing with the one I love, but my mind holds the key. Imanol, buru osasunari dagokionez, gizarteak ze erronka du oraindik aurretik? Ne ustez, onartu, gaixotasuna mentala dela besteketeton bat bezala, onartu gaixoa daukatela bere lekua eta gainean lortu behar dugu denok autonomoak izatea eta autonomia mantentzia eta gure gizartea parte bezala. Lehen hor biziziran, ospitaletan, begiratu nun daude Gipuzkoako ospitale psikiatrikoa zauden hor, provinzi barnean eta provinzi barneko herri baten barnekaldian. Balnearioak etxeak bihurtu zirela ospitaletan, tan galduak. Gaur egun, gapa daukagu ospitale bat de media estancia hemen Donostin, hemen gertu, San Juan de Dios, eta bueno, inolako arazorik. Bidearen zati bat egin da orduan, baina oraindik gehiago dago egiteko. Osasunean dena, gure arloan baita ere. Gure arloan, gu izan geha beti esan dute delan gure Miren Errauskin, osasuneko Miren Errauskina. Eta, bueno, izan geha sistema sanitario orokorran integratu den azkeneko espezialitatea. Eta oraindik anora egia bilatzen. Bueno, nola koordinatu edo nola bilatu elkartasun bat. Ne ustez produktibidadea asko zere handiagoa izango zen. Eta hobeto dena albideratzen bada bide batetik. Osasuna dagoen munduan. Baina, bueno, demora badaukagu. Aurreratu dugun azkeneko bolada honetan, bakarrik historia orokorra ukitzea guretzat da altxor bat. Ze uste duzu dagoela oraindik egiteko, gaixotasun mentalekin? Pixkan gehiago normalizatzea. Gaixotasun mentalak ez dira ondo ikusiak egon gizartean. Izkutuan gorde direnak oinarte. Baina nire helburua hori da. Bakotxak esperantzi gorde daizela, momentu txarra horre supera hoitzen dizela eta laguntza bilatu dezala. Elkartetan, familiangan, ez da dira lotzatu. Elkarrizketa hauek zergatik ematen dituzu? Zein da zure helburua?
laguntza, para que los jóvenes pues vean que, o sea, no pasa nada por tener una enfermedad mental, que no lo llevamos tatuado de la frente, entonces pues para que vean y sepan pues que está esa enfermedad y que tampoco pasa nada, o sea, que hay que normalizarla, hay que darle la visibilidad que tiene que tener y que pues eso, que pues al final si puedo ayudar a la gente a intentar entender o comprender un poco más, pues adelante, todo lo que sea ayudar, pues, es lo que me hubiese gustado a mí.